Harriari edu, libratu, herria garri, sartu hortutzean. Horbe batzen berdindu, 7 segundu Andreo. Eta bigarrenaren segidan, harria jarri duen bezain laizter, heldu dio, eta baita aso ere. Oindikan 90 segundu bitedianean, badua, segidan ere, bata besteren atzetik atzenalako hasiera. Bertako mutilena, hirugarren asoaldia oindikan minutua osatzeko 20 segundoren faltan. Eta hobere segidan. Berrogeita 12 segundu. Badako referentzia bat, minutu eta 17 orain. Beharko dute, 3 minutu sartzeko. Kategori neamanez. Badako Aitor Artua, Barro Baldera, baitare Ibarre Sano. Ia batera sartu dira ez dakite bere gauza estoa dijo. Norentzat izan.